Magoaz, lasai, segi. Jarri musika altu xio. Hortxe. Venga. Magoaz, a ver, venga, ala, tokie. Pasa horea. Bueno, Aupa family, BGA, ETV baten. Zuzenien, Ia satelite. Beti ez gea zukaldean haituko. Ez. Basan garaia baten bat kontuatua, Guk balillo deula pa show total. gu gala estrellas De Izarra. Michelin. ETV baten. Oide. Michelin. Hementxe dauna. Eta beira ze platoa jarri guen. Eharra. Europako platoik onena. Eta bestina, dirutza gazta. Oxe. A ver, Hau da. hemen do Martin. Zu hemen. Eta ni. Hor. Venga, Eko fenomeno. fundamento. Con mucho fundamento. Eta garroteakin hemen Euskal Telebistan. Hemen, ez kampo, ez da kampo. Gurian, ikusi, hemen daukarolako dena. Guk ez teo eserre izkutatzen. Bera, ze kamara. Ze kamara. Onena. Generazio azkeneko. Beira, Carlos. Onena, Fili. Hor zaude, Carlos. Ditxo. Hortxe. Venga, apuntando, jarri kamarak. Beira, jarri berriz hola. Venga. Beira, etorri, jefe. A ver, zein da hona. Hemen, fenomeno, Luis. Honek aintzen honek, Bos, lau, hiru, akzion. Akzion. Honek esate una inerra. Honek esate bau. Aurrea. Publizidadia. Etxian bezala, Luis. Ika aintzen. Enroiatze bagar, Luisek esango. Korte. Venga, ez da partidu haitzen aitaula. Hau da laneako. Venga, a ver. Torri gukit. A ver. Torri, asien. Pero, asietxo. Ikuste zuen daukaula platuan. Kontuz koskak. Berri. Beste piso bajarri hemen, guk hainduta bezala. Bera. Eta lan kafi hartzen. Kafi hartzen. Aupa urbieta, fenomeno. Aupa. Pasa, fenomeno. Atea zago. Bera. Eta zein behar du gazte honek hemen. Bueno, bani egun naiz hemen ikusleak bidaltzen duten materiala erakusten. Bai, Twitter bidez, Facebook bidez, Instagram bidez, danak nik erakutsiko. Oso doeteitu dut. Follow. Oide. Hemen beste kamara. Hau da nere kamara. Hau denona. Zuek, hor, dago, Hemen, hor, dago, hemen. Venga, fenomeno. eta gu, garrote. Epa! No diriro azten, fenomeno. Bueno, fenomeno. Venga! A ver, si ziaten. A ver, prozak. A ver, maite iturbe, kafia oso txarrago. Beiratu behar dezue, problema hori, Oso gauza on asko daude, baina kafia... Gure konbiatuk eta ez dago jaunea, plato, telebizio, Oida, hemen guztuan goia guria. Eta guk, berdiau, kafia, kalide. Kategorikoa. Kafia, eskatzeuena. Ba, ez. Azte baia eskatzen, adior. Que si baso txikitan, ez pube. Kafia, Kafia, baina, deskafeinatuik, hemen ez. Ona, Hemen kafe. Venga, fenomeno. Torri. Venga, Aupa, torri, te vea ze politxak gaur. Epa! Hemen kontu zibili behar da, erori. Bera, ke goza. Martitxo, ze guztago de hemen, Hemen oso guztua. Fenomeno. Zen maia jarri guen. Bera. Hemen. Garri ja. Hemen ez doin behar, repasito a la tabla. Hemen ez, eta behar. Hemen tertuliak eta egiteko, hemen kontuk esateko. Oida, eta gotitaik ez. No gotita. Ikuste zue. Torri. Hau dena momentu ontan guria da. Atención, gantxegi, fenomeno. Hau, ikierri peligrosi bado, baina. Epa, fenomeno. Pasa itegea. Hau, gantxegi. Mutilak. Profesionala. Esterariotik kanpoa eta esterario. Da persona, una. Bera, hemen dazka trampa pila. Probatu galde bakarren bat, a ver, ba. Txiste txar bat kontatzen dela. Jedi paretei. Fenomeno. A ver, despedida, venga, despedida. Perfecto, venga. Va, efecto, atención, va. Ahí va. Bestia. Ahí va. B. Ay.
Puy! A ver, bai, nik. Hortxe! Venga, txeki. Bueno. Goitik aserretzen nahi dira. Aserretzen, hemen ez da inor aserretzen. Ez da Hemen aserretzen. humori egitorri behar. Asea, que gu jungo bat jugarea. Adeze pulamentu daun orgoia. Beka, etorria. Claudio, fenomeno. Hau nervioso dago. Gauzuak eta noiz pasako zaila. Lana etorria, baina gero ja, oktubren, ja. Tortikul izateako zaik, gora behin daute. A ver. Grua, honek grua editzei. A ver, grua, a ver, ikusi. A ver, etorri. Mira, Ikusi, grua. Kategoria. Hau ez dago Telecinco talako. Saluda. Berriz. Zeka, gotita. Erra, grua. Bai, fenomeno. Venga, gozen. Bueno. A ver, lanera iría, no. Itxura betzea egite, güey. Hala, gero arte, Claudio. Equipo, Europako equipo ekonera. Venga, creo. Venga, fenómenos. Ánimo. Martín. A ver, A por ellos, oe. Venga. Hemen dik. Hemen geha, Aupa. A ver. Aupa, equipo. Bueno, hemen ahi Coño, dena. hemen etxeatzate. Bueno, horre. Abioia despegatzeko zea baitako. Oide, la NASA. Hombre. Bost, hiru. Aupa, Juanfe, Zemos. realizadoria, CAE, Anzanguito, compañía, bueno, iepa, fenómeno. Patxi, esaldetorri gaur lanea. Patxi, menitxagoa, Patxi. Hor, ez tezu, ez ikusten baina ordo. Bueno, fenómenos. Epa. Hemen, epa, ez jambreak egiten zitu lanea. Mira. A ver, zer reun hemen. Bueno. Joderi, hau izane, Juanfe, seko inutil egitako gaitazukan, eta Andria preparatzen jo, bokailua, a ver. Mira, Martintxo, zirtzei. Salami. Salami, jatzea puixketa, be. Salami, beka. Bueno, hau A ver. Coño, piña pomar. Joder, hogetik gain kontu. Ikustezue, nola itxan lan, etxon tam, zeharki, humoriakin, eta aztagoaz, hau programa aztegoa. Zuek hor bazaudete, gu hemen. Bai, zuek hor, eta gu hemen. Bestela, Etxagoaz denak. ez alde gehiagia. Bueno, Juan, ze botoi eman berdi hau, nun azte hemen. Crianza. Venga, Carlos, venga. A ver, begitxita. Inaugurazioa. Ba, Bi, eta hiru. Play. Come on! Aurrera mutile! Merian bai balda! Hemen gela! Apa Merienda debalde alda? Azteko mun geha, pello zabala, hemen da. Maitena Salinas da jua sarritare, bai. Gio, goin kalekoke azaldo mendia. Julen Telleria ere, bai, programa berriakin. Bai, azteko mun gaude, ezta? Ba, Bai? Zuek hor altzaudete? Hor, gugu hemen gaude Gu gehitza. segur, bai, ez da hemen hau, ezta? Bai. Baita nire. Erantxe, Orduan, ikusi zuen. azteko mun geha, ezta? Bai, ze ordutxe guain, ze ordutxe. Ze ordua? Hau da, marka, direkto Joder, nahiko batu eta relaju. Bueno, atxaldeko laua, kamar gutxi, bost gutxi. Hemen direkton zuzenian Miramongo estudioetatik, zuek hor, eta gu hemen.